Urtarrilean ohitura bihurtu zaigu hola sagardotegira hurbiltzea eta aurten ere ezin zuen beste modu batean izan eta gaurko protagonistek zer dioten jakiten hasteko gurekin Iñaki Bengoetxea dugu gurekin. Minutu batzuk falta dira holako sagardotegi denboraldi berria hasteko, zer sentsazio dituzu momentu hauetan? Bueno, betikoa ez, nerbile puntxo pixka, baina lasai, ja dena badakigu nondik goazen, bidea jorratua dugu eta nik uste falta dena ja hasitzia. Jendea sagardo gogoz dago aurten gogo bereziak dauzkate? Bai, urtero zaten du ez, geldi aldi egiten du txotxeko modu hau eta gero, udan botillatik eta eta berriro sagardo berria dastatu eta sagardoko txuleta janez betiko ohitura honei heldutzia gogoa ondo jasatu handik. Eta konta iguzu, lehen egun hau bereziki berezia izango dela imaginatzen dut. Ez dakit momentu bereziren bat bereziki atsegi duzun edo ilusio berezia egiten dizun aurten? Bai, ilusio berezia beti egiten du ez. Azten denean deiadarra eta txalaparta jotzen, handikan egiten dugu oinbidia edo kupelaino eta pixka bat gero dantza aurrezkoa dela eta beti berezitasunak ondo atetzeko beti euki behar da puntu hori ez eta hortzen. Primeran Iñaki dena oso ondo atera dadila eta disfruta ezazuela. Bale, eskerrik asko, zuri. Adar, deiez sartzen da jendea hola sagardotegira, irekierara, txalaparta doinuaz ere bai, beraz, ekitaldia estera doa, Patxi eta nerea ditugu txalaparta eta adarra joaz, txistulari eta antzaiak izango ditugu. Gaurko egunak protagonista berezi bat izango du, eta kasu honetan Julian Jantzi izango da, bera jasoko duelako omenaldia. Protagonista sagardua, eta sagardotegia, eta Iñaki, hementxe dabil, grabatu, fiera, utzi gerorako. Baina, Berak deitu dit, eta Julian, aurten zuke emango jozu hasiera, eta netzat horre bat, zenia urtero ortotzen nahi zonat, eta kasu honetan, han egon beharrean, izango naiz hemen, eta lehenengo izango naiz sagardoa probatzen. Eta konta iguzu, nolakoa da hori, Iñakiren deia jasotzea eta momentu hain mitiko batean protagonismo pixkat gehiago izatea. Esan bezala, ni urtero ortotzen nahi zonat, familiekin eta ikusten dut hemen omenduak eta detaile politia da. Azkenin hemen baldin mazaude horrek esan nahi du zerbait ongi induzula, ez? Edo hemen auzoan, edo herrian, edo zure lanian, edo lo que sea. Eta joan den urtean hor txikiak hementxe zauden, Gurutze eta Julian aginagaldetarrak eta urak gautu zelikan, Iñaki errantzea, datorren urtarako joan pentsatzen. Eta botazien horrela, eta bale, pentsatu, eta ni, pentsatu zer. Izango te da aurkezteko, edo protagonista izateko, eta horrekin gatu nintzen. Eta urtea pasata, eta azken atiaga horrek izan zen, igandien bauzula txotxat, baina zer egiteko. Ez dakizu, eta ez, Iñaki esan zizula. Pentsatzen juteko, baina ez dakit zertarako, izango da hori edo omenaldia edo itiko, eta galdeteko dut, bai, omendua izango zea, jode zeinen ondo, eta kriston poza, azkenian, esaraz, nadie es profeta en su tierra, esaten dutena, eta gaso honetan, bai, eta gustora. Gainera, urtero etortzen zara, baina imaginatzen dut, aurten are berezia izango dela, ez? Gainera, familia inguruan izan da, eta beti jende berdintxoa hurbiltzen denez, bereziagoa izango da. Bai, aurten gainean nire aldetik etorriko da, zen beti, etortzen naiz beti familiarekin, baina Andrin familiarekin, ez? Atiagarrua, amagarrua, koñadua, eta bar. Eta aurten nire arreba, nire koñadua, pertsaldetik nire etorriko da, gaur izango da, familia artean, baina bi aiekatek etorritako familia, ez? Eta oso politia da, pertsolariekin hementxe guapo jan, gero pixkat adarra eta sartuko dute segurazki, pixkat zirikatzen tebiliko dira segurazki,
Eta bai, oso normal izaten da oso egun politia, eta aurten etzako politia izatea zain berezia. Beti horre buruan eramango duan momentu bat. Horixe da, egiten dituzun proiektu guztietan ikusi izan dugu, ez? Beti euskal kultura eta hemengo ohiturak zabaltzen saiatzen zarela, eta zer hobeto ez, eta adibide hobeto, sagardotegi bat. Baina zer da zuretzat, sagardotegi baten onena edo gehien disfrutatzen duzuna? Girua. Azkenean, kanpotik etortzen direlik anta flipatzen dut honekin, ez? Askotan gu gara ez dugu baloratzen itxin daukaguna, ez? Eta ni munduan ibile naizela, eta ostras, holako gauzak eta etortzen zen, baina hemendikan ez dute zerbitzatzen ez, eta hor mantelik ez, eta askotan ez platerik ez, eta zer da hau sagardote bida da. Eta hau zer gure kulturaren zati bat, balalei, orduan flipatzen dute, eta bereko harrileken egon beharrian bakarrikan, onatu urbildu eta mundu guztiekin hitzeitia, osea, jendik flipatzen du, orduan, nik uste dut hori dela politiena, sozializatzea edo. Azken tortzen zazu ereko harriken zure familiekin, baina azkenen batekin, bertzekin, solas egin, trago bat hartu, pon, hau xeita, besteluko batzutan, txutik, menua bai, beti da menu berdina, menu gustatzen zait ikaragarri. Da gure kulturaren zera bat da, islada edo puntu bat, eta hori netza da garrantzutena. Girua, mundu guztia alkarrekin egotia, eta dena, sagardoren zeran, sagardo beti hurbil, eta mai baten ingura, azkenen Euskal Herrien dena edo mailan edo barran. Horixe galdetu behar nizuna, amaitzeko zer behar den sagardotegi bat konkistatzeko, zer da garrantzitsuena? Egarria eta gozia, eta kandela eman. Gaur asko disfrutatzea esperegu, beraz, ongi pasa. Ari naiz disfrutatzen ja. Jarraitu. Mikurak eta gizer, Iñaki, hor trikitilariak eta gizer, zuek ere hementxe hau dena jasotzen, eta ondo junda dira. Eskerrik asko. Zuek ere guzu, ez? Bai. Lana, baina aparte, Hori da. mucho vicio. Hori da. Mucho vicio. Eskerrik asko, Julian. Venga, zuei. Venga, atea argazkia hementxe. Hone bagi du, ez nik? Zugeran, Ya está, bota minuta. Bueno. Hau da, hola sagardotegiko sagardo berrilla. Eta probatu baino leheno gerrango iztuet, akojonantia. Eta sekonada baina. Batak hemen hainbeste garrantzi, etortzen geranak eta hauek ez dezakeguna antzi. Gaurko egunan ezin ziteken, inolaz hobeto jantzi. Sagardoak ojonantia eta txotxirek itzaile jantzi. Bat baldin bada, aukeratu nahi dut hauxe, ta upeletik probatu dugu
hainbeste sagardo klase, sardotegira jendea dator, bakaiaoaren goze, ta gero hemen jarri oigera, sardin zarrak bezalaxe.